Bueno, azken finean, administrazio publikoak oroar eta kasu honetan udalok badaku ardura bat, ez? Gure herritarrendako bizitzeko ahalik eta baldintza onenak sortzeko edo gutxienez bermatzeko. Eta zentzu horretan, bueno, hori guztiz lotuta dago baita gure herrixekin da gure ingurumenakin. Adituak esaten dozkue, ez? Gure kontsumo eredua be guztiz agortuta dauela, aldaketa bat egin behar dugula bai ala bai, eta bueno, mundu mailako erronka baten aurrean gauzela, eta energia trantsizioan inguruan, bueno, hausnartu beharra dakula eta erabaki batzuk hartu beharra dakula. Bueno, gaian konplexutasuna ikusirik derrigorrez ikusten dugu ezberdinen arteko elkarrizketa bat eman behar dela, ezberdinen arteko adostasunak eraiki behar diala, eredu berri baten bila joan behar bagara. Eta kasu horretan, bueno, argitzenen prozesuan mandatu organian gauzen kideok bai gara, ez? Eragile ezberdinak, ikuspegi ezberdina ditugunak eta behar ezberdina ditugunak. Uste dugu, udalok horregotiek be, nolabait prozesu honi be zilegitasun bat ematen xauela. Eta uste dugu, bueno, parez pare dakun erronka honi erantzuteko, bueno, aukera leiho paregabea dela.